Gipuzkoako diputatu nagusi jauna, Espainia Globaleko Estatuko idazkari jauna, foru diputatuak, EHUko eta duztoko errektore orde jaunak, jaun Andreok, egun hon nire aldetik ere eta ongi etorrik beroenak lan saio honetara eta gure etxera, zuen etxera. Nik ere lehen nire elkartasuna adierazi nahi diet, pandemiaren eraginez pertsonaren bat galdu duten guztioi. Etorkizuna eraikize kantolatutako beste ekitaldi batean, politika beti ekintza gisa ulertu dugula komentatu nuen. Baita gogoetatik abiatzen ez den politikak, nahi ez diren ondorioak izan ditzakela oartarazi ere. Alde horretatik, etorkizuna eraikizekintzara bideratutako gogoetaren adibide bikaina dugu. Izan ere, lan politikoa herritarren eskaeren azterketan, haien beharren ulerkuntzan, eta gizarte akordioan oinarritu nahi duen egitasmoa baita. Euskal Herriko Unibertsitatea proiektu honetan parte hartzen ari da 2000 amaseik arren urtean martxan jarri zenez geroztik. Gure ustez, Euskal Herriko Unibertsitateak balio erantxi bat eman diezaioke egitasmoari, baina era berean proiektu hau aukera ez hobea da guretzat Euskal Herriko Unibertsitatearen zat, abia puntu bat ekimen eta ikerketa berriak haren baitan garatzeko. Esan dudan bezala, aukera bat da, baina baita gure unibertsitate publikoak lurraldearen garapenarekin eta haren etorkizunaren plangintzarekin duen kompromisoaren froga argia ere. Hildo horretan, etorkizuna eraikiz politika egiteko modu irekia da, lankidentzan oinarritua. Horrek ere, edo horrek, are balio handiagoa dauka gaur egun bizi dugun egoeran, pandemia baten astindupean gauden honetan. Izan ere, pandemia honek hainbat proiektu, programa eta plangintza bertan bera utzi ditu. Eta gainera, egoera ez ezagun batean jarri gaitu, ezin aurre ikusi daiteken ondorioak izango dituen egoera batean. Egoera berri honetan, ezinbestekoa da eta inoiz baino beharrezkoagoa, Ezarri beharreko ekintza politikoen inguruko gogoeta egitea. Ekintzek aztertzea, ekintzak aztertzea eta eztabaida sortzea. Hartara, ekintza horiek sendoagoak eta eraginkorragoak izan daitezen. La visión estratégica en la tarea política es siempre necesaria, pero la visión estratégica deviene absolutamente imprescindible cuando los escenarios no solo evolucionan con más rapidez de la prevista. sino cuando se han visto sometidos a un golpe tan duro como el que ha supuesto la pandemia y está suponiendo la pandemia del coronavirus. Hablamos de una hilera de acontecimientos que han alterado radicalmente nuestra vida política, social y económica. Alerta sanitaria, estado de alarma, confinamiento, después distancia física, impacto económico y un escenario para el inicio de este nuevo curso académico que parece abocarnos a una intensificación de las medidas de seguridad y de las conductas de prudencia. En este contexto de gran incertidumbre y de inseguridad, la reflexión de nuevo es la mejor herramienta. Y en esa reflexión la universidad debe tomar parte activa en un punto de intersección con una labor política que exige, que nos exige a todos y a todas una actuación rigurosa y muy responsable. Quiero agradecer la presencia en este acto del secretario de Estado de la España Global, Manuel Muñiz. Su actual responsabilidad política y su capacidad personal suponen en este foro una aportación muy valiosa, especialmente desde una perspectiva internacional, para reflexionar sobre el futuro que tenemos por delante y sobre las tareas que debemos emprender para alcanzarlo. Es un honor, es un placer tenerle con nosotros y sea muy bienvenido a nuestra casa. Por mi parte, nada más, gure eskerrik beroenak lantzai antolatzaile eta ardura dunei, espero dut oso emankorra izatea eta mila esker guztioi zuen arretagatik.